behin baino gehiagotan kontatu dizuegu, gerrak ondorio ekonomikoak dakartza besteak beste eta herritarrak hasi dira bai nabaritzen euren poltsikoetan. Adibiderik argiena gasolindegietan ikusten dugu, petrolioaren brentupelaren prezioa egunero ari da igotzen eta autoaren depositua betetzea Irantzun Mentxaka gero eta garestiago dago. Bai, Galdakaoko gasolindegi honetan gaur diesel gasoleo litroa joan den igandean baino 40 zentimo garestiago da. Gaur egun euro bat eta 75 zentimotan dago. Hau da, bertoko arduradunak esan digunez, deposito bera betetzeagatik joan den asteburuan baino 22 euro gehiago ordaindu behar da. Gasolinaren kasuan ez da horren beste garistitu, baina honek ere egin du gora. Baita ere, joan den igandarekin alderatuta, 22 zentimo garestiago da gasolina litroa. Duda barik, gidariak haserre harrapatu ditugu, ikusi ditugu, izan ere gainera esan digute astelehenetik aurrera prezioek berriro egingo dutela gora. Kontsumitzaileen elkartetatik aholkatzen dutena da, gasolindegi bateko eta besteko prezioa konparatzea aldea egon badagoelako. Erregaietan, baina baita beste produktu mota batzuetan ere. Ukrainiako gerraren ondorioetako bat inflazioaren igoera izan zen, eta orain ere prezioak hasi dira dagoeneko gora egiten. Erreplikatu egingo da ekonomia globalean, eta azkenik gu gaude ezta kontsumitzaileak eta guk nabarituko dugu igoera hori betiko lez. Erregaiak esaterako azken 4 egunetan nabarmen garestitu dira. Gora dizela bai igartzen dala. Pues le he echado 50, la semana pasada le eché 50 y eché 32 litros y hoy he echado 28 litros con 50. Es una vergüenza. ¿Hasta dónde vamos a llegar? Honen aurrean, Euskadiko kontsumitzaileen elkarteak hainbat gomendio egin ditu. Jai egunetan prezioak gora egiten dago azkenean demanda gehiago eta handiagoa delako, ezta? Eta horregatik ahal den heinean astean zehar joan albagara hori gure autoa betetzera asko hobeto. Gainera prezioak konparatzea beharrezkoa da dirua aurrezteko. Zergatik, azkenean aldea ikusten dugu gasolindegi batzuen eta beste batzuen artean. 19% aldeak ere ikusten dugu. Eta erosketak egiteko ordurako ere hainbat aholku. Lehenik eta behin lista bat egitea, ondo jakitea zeintzuk diren behar duguzan gauza. Eta herritarrak etxita daude. Garraio publiko gehiago erabiltzea eta ez dugu beste irten biderik.